Bilamundako lorategian gaur eguardian banatu ditu Zarauzko udalak, urtero abuztuan zehar banatzen diren ohorezko dominak. Aurtengo honetan bi banatu dira, bata kultur merituaren domina itxaropena argitaletxearentzat eta bigarrena zerbitzu bereziena, hau Arantxa Arruti zarauztarrarentzat. Hor dituzue irudietan protagonista nagusiak, alkatearen eskuin aldean Arantxa Arruti eta bere ezkerrean Pello Unzurunzaga, familia osoaren ordezkari. Urtero bezala ekitaldi xumea, baina dotorea aurkeztu digute Bilamundako lorategian, musikaz ornitua eta hitzaldi interesgarri batzuk eskaini dizkigute. Alde batetik udalak domina hauek emateko arrazoiak azalduz eta noski omenduak ere euren iritziak plazaratu dituzte. Xabier Etxabe izan da aurrezkua zarituen omenez dantzatu duena. Jon Urien alkatea arduratu da. Lehen da bizi, Arantxa Arrutiren zerbitzu berezien domina zergaitik ematen zitzaion jakitera ematen. Eta behar dien fondoak biltzen saiatu da. Lan ugari egindako emakumea arlo ezberdinetan eta oraindik ere lanean jarduten duen horietakoa. Eta hemen jaso ez diren beste milaka zerbitzuengatik. Domina alkatearen eskutik jaso ondoren, bertaratutakoei hitz batzuk luzatu dizkie, denak ere eskerrak emanaz. Norbait topatu detenean ikasteko gogoa duela. Pagak sortu zuen zautzen. Hori berbera egin du alkateak jarraian, itxaropena argitaletxeak kultur merituaren domina jasoko duela eta desberdinei ateak irekiz, hautsi zigula gerokoi. Kuliska sorta, Euskal Liburu Bilduma part. Azalpen guziak eman ondoren, Pello Unzuruzaga izan da domina alkatearen eskutik jaso duena eta bere osaba Imanol herritarrei eskerrak emateaz arduratu dana. Euskara eta euskal kultura izan ziren. Ekitaldia bukatu aurretik bertaratutako guziak zutitu eta Agur jaunak abestu dute udal bandako kideen laguntzarekin.
Dena den, azken orduko sorpresa ere izan da. Inaxi Etxabek bertso bana eskaini die omendutako biei eta honela abestu du. Egindakoa eskertutzeko hemen bildu da jendia, ta zer izan dan egindakoa hortan badago aldia. Beste eman eta lagundu, hori da zure dotia. Aurrera ere jarraitu hortan, Arantxarruti maitia. Arantxarruti maitia. Itxaropena izenarekin, itxaropentzu hasia. Bere lanetan saiatu izan da, unzurruzaga zendia. Euskeran alde egin izan du, jarduera berezia. Rutunaren emailea da, ere induan hasia. Amaitu bezain laizter, Arantxarruti bera hurbildu da Inaxirengana eskerrak ematera. Sorpresa benetan handia izan da eta bertso politak eskaini ditu Inaxik. Besterik gabe, musikaren doinuarekin eta ondorengo luntxarekin gaurko ekitaldi honi amaiera eman zaio. Omendutako biei noski, zorionak, Zarauzko dominak jasotzea gaitik.